Kaixo, Martin! Kaixo. Segur! Ondo. Ondo! Jo! Mira, baina ez dakia nola ezukerritu, Zuri. Baina esango deu, egon behar egunotan izketa, gozalde, oso. Piskat, elkarrezko zautzeko eta... Oso guztua eta Bai. momentu poletak pasaren dugu teknologiko. Bai. Hortik lagaulukoa. Bai, larroa, bai. Ze poleta da lagau. Bai. Oso poleta, baina, ni berez nire gurasok zizurkilen hasizian bizitzen da, ni berez zizurkileko bez. Gero larrola jugina. Anaia bertatua. Bai. Eta ondo. Hori, oan ja Zumaian bizi naiz, neskakin, baina hori. Bai, berez larroldara, ni larroldara konsideratzen naiz. Eta eskola noa juntzinaz? Ni eskola beti Tolosa. Tolosa hori izan. Tolosa honda da. Zuzugera nahi komentatu nion lagaulen badago eskola txiki bat, ni joten izena batzutan bizitaitea eta eguna pasatzea. Bai, baina ez, ez dakit zeba, nire gurasok erapiko zuen, ez dakit, baina Tolosara hasi ginen, hasi nintzen ni, eta hor ja lagunak initun, da ja bertan. Tolosa hobeto, Bai, denak eukiko bere xarma azken. Ni Tolosan guztu aia zen. Baina Tolosa ikasi zenun, baina Tolosa nire agamunean, hasi zinen, 2012an, okerez. Bai, hortik gutxo era, ez dakit ze urtetan, baina bai, 12 urtekin hasi nintzen. Zergaitik agamuna? Ni txikitan, oporeta jote ginean familin, beti kaieta eta jote ginean, beti esaten nuen, ama, egunen baten olako txalupa bat euki behar dut, ez dakit ze. Eta orduan okurritu zitzaidan belan probatzea. Baina, karo, larraulekoak ginean, Donostiratorri bat nun, etzen aukerei. Eta kuadriatuko batek esan zian, azteko arraunen probatzeko, eta hasi ginean kuadriako 4, gero jende gehiago juntatu zen, eta danak utzi gu eta ni segin dut. Zer eskubitu dezu agaunari esker, edo ze pixka bai ez ezaguna ingozan zutzako mundu hori ez? Bai, hori da. Bai. Nik deskubritu dena, ez dakit esan, baina nik uste dela talde giro hori ez da. Nik uste hori dela hoena. Eta aparte kirolare, bai. Kirolaitea beti guztia izan zait, beti bilina ez korrika o futbolen ez, futbolatze asko gustatzen, baina kuadriako oso futbolera lidia eta futbolen o dena delako egiten da arraunako ire emateit azkenen kirola eta... Kirola, taldeak kompromesu hori eukitzea ez? Hoi da. Bai, eta arraunak azkenen hori daka, oso kompromesu handia dakala, eguneko eguna esikitzaue, hor, ni behintzat nire gura esikitzaio, gustatzen zai gainan nire gura esikitza, eta hori ez dakit, gustatzen zait. Oso autoexigentea gara, nire kirol munduan ibilitakoa naiz, eta exigentzia hori gustatzen zait. Hortik
hiru urte eman ditu Tolosako klubean, Tolosako tingladu azpian agauna egiten. Zer polita, ez? Bai, azken Tolosa, netzako da bigarren herria bezala. Nik denbora asko pasa Tolosan, ze azkenen nire gurasok lan ere biltzen zianez, ni bertan gehatzen izan bazkaltzen, da hola, kuadriako baten etxen, eta hola, eta nik, Tolosa netzako da bigarren herria bezala. Baina, zuni baino, agin bat gazteago zea. Zuko 26 dazkazu? Zazpi. Bueno, nik 26 baitu. Eta bat, zeraka agaunak zutzako beste kirol batek ez duena. Nik uste, talde kirol asko daude, baina nik uste arraunak asko batzen kirolo dela. Uste gaina naizela bakarra bai esateuna, eta bertan lagun asko iteia, eta nik uste hori dela, gehien bat, aportatzeuna, eta aparte gehore bai, ez dakit, ni arraunen oso guztu biltzen naiz, asko gustatzen zait, eta da nahi betetzeitena. Bekitan oso betetzeitena. Hasi zinenetik guztoko duzu. Bai, hasieratik gaina guatzen naiz, orduan gaina oain dela gutxi hau naiz behakin, eukin nuen entrenatzaile bat Julian, eta oso ondo zaintze zigun, eta hasieratik erakutsi zigun arraun munduan nola zan, da hori dana, eta honi guztiz mantendu nintzen, da hor zeitzen. Baina oso sakrifikatu duta, eta Bai, egia da, askotan pentsatzezula, udaran batez zu lehiatzen nahi zeanen, justo trainerutako temporada ordun da, eta kuadriako oporreta joteianen olako gauzak, azkenen ezin dituzuin. Zu kompromisu edakazu, edo inkluso neskakin oporreta joteko mugatuta zaude, eta hori, gauza asko kentzeitu. Baina, nahi ematei, hori, beste estra hori, Poza. Oia. Lagunak nahi kai, homozian, zu ikustea, entrenamentuta, estropaduta, ez? Estropadeta, hori, familia eta juten dira, eta hori, eta polita dara, bai, estropa bukatuta geho edo, animatze duenen, Martin ez da eta kasoitea, eta hori polita izatea, bai. Eta irabaztezunen bandera kin argazkia teatzea behiekin, da azkenen politaz ikustezu, badakie zuk zenbat sakrifikatzezun, bultza hori nabartezun, bai. Eta gainera da, okerez banago, amabila betez, ia eguneko martxakatu behar, indagitu behar, horrego behar, konpromesu, jendea eta jabezen baina, baduko behaldeko goga, ez? Gorra bada, baina, nik uste daitez, eta ni enkantau. Ni egunero juten naiz, iteet entrenamenduak jartzen duna, batzutan preparadoren nos cagamos en todo, eta sufritze dugu pila bat, batzutan, tokatzeanen, baina bestela ondo, oso ondo. Eta preparadorekin asko maite dugu. Eta hori, ondo. Batek Tolosatik zagautzea 2005 pasazinen zergatik. 2005 hor juveniletan nik Tolosak eman zigun aukera bateleko temporada Tolosak ineteko, eta gero traineriak Zarautzekin.
Orduan, nik uste juveniletako garai hori ignun bi ekipotan, Tolosan batela, zarautzen traineriak, eta gero ja trainerun hasi nintzanen, ja izan zen pixka naturala, ez da, azkenean ja zarautzen ibilita, eta Tolosak de pixka titzarmena zekan zarautzekin, eta nik uste naturalena hori izala, eta gaina bertako jendea zagututa, nik uste hobena hori izala, eta hori, Tolosan irute, baina Zarautzen zazpiero zortzi. Bai, olako zerbait, ez da hitzen badian. Baina Zarautzen urte asko, eta oso guztua honen Zarautzen. Niretzako nik uste klub oso garrantzitsua. Nire bizitzako momentu oso politak bizi izan ditu Zarautzen. Eta alde horretik eskertuta Zarautzei betiako. Baina Zarautzen beste denboa egon da, jende pila da, ezagutuko ezin ditu. Bai. Ta urte askotako loturak, lagunak, azkenen 7 urtetan esan dezunutela, hori, jendea, ezautzezu, anaia izango lezitzela jaia. Baina klubera aldaketa hori nabarituko du agaunlariak, Tolosatik Zarautzea eta gero Zarautzetik San Pedro pasatzea aurten. Nola bizi du agaunlariak edo zure kasuan aldaketa hori? Ni San Pedroa junitzen lehen urten, ni oso arrauntzalean ez. Eta banekan kuriosidadeare jakiteko beste kluba nola funtzionatzen zuen, eta bar. Eta Zarautzekin pasatzen bezala, orduan justo gaur egun bai. Tolosak San Pedrokin daka hitzarmen hori, Zarautzekin zekan aleno, eta ni jendea zautzen nun, bertan, San Pedron, Tolosako lagunak, eta nik uste nun, erabaki nun, naturalenare aldaketa naturalena hori zela. Zarautzezi San Pedroa ikusteko, probatzeko, eta mundu gehiago zautzeko, ez da. Pena hundiakin, Zarautzu zinunen, erabaki zaila izan zen. Zalantza asko kinitun, orduan, enekin inkluso pentsatu nun ustea, zepizka nekatutan egon daola, urte bat edola, baina azkenen erabaki nun segitzea, eta aldaketa egitea, eta guantxe bertan oso ondo. Lehen urtean junitzen, etorri nintzen San Pedroa, eta oso guztua, igo ginen, eta enkantau. Gainera, bi urte jarraian, hori errez esaten da, baino badago urtetan zehar egiteko lanzandi batez. Bai. Bueno, eta ez da egit, hori, no? San Pedro zemur. San Pedro oso ondo. Egia oso eskuzabalik, hori. Eskuzabalik, eskuk irikizizkiatela, ez zitzaian ateatzen. Eta oso guztua, guantxe bertan oso guztua, bertan segitzeko asmokin, eta hori, interna horrekin, direktibakin, ekipoko jentekin bai oso guztua, orduan, oso ondo. Galdera bat, agauna beti esaten deu itxasoaren menpera, hola, agauna itxasoaren edo, ibaiain egiten da. Zu itxasora egokitu behar zea, ez da pilota leku batera zoala, eta beti pegina dagoela, itxasoari egoera egokitu behar zea, eta horiek nabarituko duzue entrenamendu bertan batez ere, ez? Bai. Hoi nabaritzen da, azkenen
guk normalen pasaian negun zehar bai abarrun entrenatze dugu. Egia da noizbehinka ateatzea gala itxasoa, ikutzeko pixkat eta bar itxasona da honen. Baina tempora gertuatzen juten da ninen, bai atatzekea geoztak gehiago. Eta hori, tempora hasieran eskuk txikitzitu du, ipurdia ere bai, azkenen postura forzatua da. Eta itxason oindik eta okerro. Nik adibidez gaur, dakat ipurdia siskoin da. Eta gaur, festarakazu, Ez gaur jainak. Gaur jainak. Bai, gaur aprotxatzen nahi nahi sendatzeko. Eta hori, hori, azkenen mugimendu konstante bat da hor itxason, eta hor zabiltza irraka ipurdekin, eta zaurik eta iten dira, bai. Baina, bueno, hori, gustatzen zaiguta. Baina, jende ignorantea bentzat doa galdera hau, zuk oso ondo erantzungo diazu, baina jendea aizko ez dakite, ez zoazte eserita, ez? Guaz, eserita, baina pixkat berago. Iaia bizkarrez urrata ipurdin tarten hor. Hor, esertzea. Raja del culo, pues bukaeran. Oso, negraz, lampateiz, jendea gaizatzen jo, eske eserita doaz, eta ni, a ver. Eserita. Bestela jun daitezela, edozein ekipoko dutxara eta ikusi ezatela ze zauri dazkaun, ipurdin batzutan, Ala ere, jartzen dituzue, ala kontako batzu. Esponja batzu, bai. Bai, hombre, egurren apoiatzea ja, izan zen pixka, baina ez, nolabait babestuta jute da, baina, bueno. Entrenamenduak, neguan, bauan, urabegian, aizte zerate, kanpoak ajuten, nola bizi izan dituzu aldaketa entrenamendu horiek. Hola, ureta geozta gehiago juten haste gehanen polita izatea, ze horrek esan nahi du udarak gertuatzen nahi dela. Eta, bueno, nik uste oaintxe gaudela garai hortan. Ureta geozta gehiago juten hasi geha, jagunero jute geha. Eta hori, eta nabaritzen da jendea ilusionatuta da hola, lehenengo mailako ilusio hori azkenen. Eta hori, ja guztua, eta disfrutatzea, ja laizter disfrutatzea hasiko. Esan deu, amabi urte jarraian, damakizula agaun egiten, eta desberdinetan, nik jakin nahiko nuke, ze helburu edukituzu agaun munduan urteotan. Bueno, helburuk nik uste urtero definitzen dela helburu bat eta aldakorra dela. Ametsak asko. Bai, hola, ondina kontxa irabaztea, baina hori baki gozo zaila da. Eta holako gozak, baina helburuk urtero aldatzen dira, segun ze ekipo da hon, horren arabera erabakik hartzen dira, eta helburu ezberdinak zehatzen dira. Aurten, igo berigean ez, salbatzea. Eta egoera ez, taldeko egoera ere oso faktore garrantzitsua. Hori. Azkenen arraunak badu hoi, taldek iteko eta desegin oso azkarriten dira batzutan. Eta segun ekipotan. Eta orduan urtetik urtea helburu asko aldatu daitezke. Orduan moldatu inbertzea eta helburu horiekin ilusionatu. Ez da.
Galdera badakait bati, eta hau ez dut inoiz egin, así que lehenengo bazara. Zu imaginatu klub batean hasten zara, pasatzen zara, zagautzete San Pedroa indezun bezala. Eta lehenengo egunean San Pedroa zoaz, eta nolakoa da egun hori, zerena bebia da, eta. Egun hori oso nervioso. Bai? Oso nervioso. Ze ikustezu klubak fitxaketan batin baldin badu, lo que sea, ikustezu, orduan ja, más o menos ikustezu zein izangoan zure kompetentzia edo azkenen talde kirola da, arrauna, baina talde barrunde kompetentzia da. Talde kirola guztietan bezala, azkenen. Azkenen arraunen 13 ite due, eta hori, kompetentzio ire talde barrun. Eta ikustezu, hau ekarri du ez dakize, eta pixka nervioso, ze gehore bai ez dakizu nun sartzean. Teorian nik banekin, giro naziola eta hori, ze azkenen, hori esan bezala lagunak nezkan bertan ja, eta behaiekin hitz egiten esan ziaten. Giro nazekatela, eta lagun nazezkaela, eta bar. Eta hori, ondo, baina nervioso ere bai, eta ilusionauta ere bai, oso ilusionauta. Orduan lehenagotik badakizue zeinekin pasako dezuten denboraldea, ez? Batzuk bai, beste batzuk ez. Batzutan izaten da, sorpresa, lehenengo bilera junda, eta hau da, hau ere bai da. Eta hori, igual, oen dala urte batzuk utzitako bat, berriro hasten dala, o dena dalakoa, olako historik. Eta bilera horiek suposatzen izango dira punto de encuentro, bezalako pizka hitz egiteko zer plana dago. Zer helburu, dauden temporadan, da olako. Eskolak bezala esan dezagun. Baina gero temporada bukaera nola izatea, edo nola izten dezue zikloa. Normalen paranda erraudoi bat itea, urte osoa, batez udara osoa, paranda gabe gotea, orduan normalen paranda afari bat itea gola, parranda itea, eta gero hortik aste batea gola, bilera iten da, bilera bat, jakiteko zein da gutxi gora bera hurrengo urteko plana, eta hortikan aurrera ja bakoitza bere erabakik hartzen ditu, juntatu arte berriro. Galdera bat, eta temporada bat bukatu orduko badakizute nune ongo zeaten hurrengo denboraldia edo Normalen ez. Normalen bukatzu temporada bukaeran dez burua dakazu temporada hori bukatu behar dezula, eta aliketa hoben. Eta gero ja behin bukatutakoan, ez dakitzen bat, hilabete bat hola izaten da, de relax, eta orduan, jendek erabakitzeko orduan. Leheno komentatu ditugu estropadak, ekintza politu bat izangoa, estropada oso polita. Batez nik gustatzen zait hasiera, estropa baino lehenago. Hola, jendea aldatzen, jendea entrenadoren txarlak entzuten labar. Hori nahi gustatzen zait, ja ambientilloa da, baina. Giron eta nabaritzen da, eta jendea, eta publikoa. Publikoa. Gainea, estropada asko izaten dira herriko festetan, lehenengo mailako behintzat, azeteko behintzat, hola izate dira, edo nik uste hola diala, eta orduan beti oten da giro gehiago.
Ura bete, Hori da. urako azten dugu eta. Hori da, jendea goten da. Jendea gaina ondartzetan pilatzea ere bai, da, bueno. Klubetan egon zea, baina hemen zalantza badakar. Eta hanka esatu baino lehen, galdetu nahi duzu, kontxa betean pateatu duzu. Bai. Bai, 2020en ustez. Bueno, 2020, hori da. Zarautzekin, bai. Bai, klasifikatorian egun auki denon, asmatu denon, eta kriston poza, ze urte asko gaina Zarautz kontxan ibili etzala, eta lortu genuen sartzeak egon denak, eta oso guztua, dana jokatu genuen kontxa, eta oso guztua. Nolako bada kontxa batean pateatzea? Berezia, oso berezia, ze azkenen hori txiki-txikitatik jotezea beti kontxa ikustea, eta hori arraularik eta bar, da oso ilusionantea gaina, dakazu suertea, zuk mireste zenituen arraulari horien kontra egiteko aukerakazu, bueno, ligane bai, lehenengo mailan, baina, bueno, kontxa berezia da, netzako behintzat, eta hori, oso boleta. Eta gaina, zagotzen den giroa, donostiko garaian. Guk suerte txarra auki genuen, ze justo COVID garaia zan. Bai, COVID garaia zan. Egia da. Baina, bueno, ala ere berezia izan zan. Bai. Aipatu dut portua, donostiko portua, baina kantauri ikasoan bizitatuko ditu leku gehiago. Esan ere, agaunak ere bidaiatzeko agazoi bat izango zan. Bai, desente, hori, arraunak nahi Galiziaino eraman dit. Eta bastante bidaiatu dugu, bai. Galdetuko banezu, portu edo kai baten gatek zer intatuko izugu. Hola, zego penkian, nik uste Lekeitio. Lekeitio oso polita da. Eta lantxobe ere bai. Lantxobe oso polita da. Lantxobe ezagutzeko jokoa da. Oso polita. Baina da hola dena aldapan, espetakular. Eta hori dago otona bat, autobusa giratzen. Junginan esan genuen autobusa etorri zan da, la leche. Vuelta tu autobusa egitzea katxarran. Eta gero gatibuk. Gatibuk. Bertakoa dira. Grabatu zu bideoklipa. Ez da ikusi. Gero bidaluko dizu. Bai. Baina Zarautz esan dugu talderik kulturen edada, San Pedro zaude, Tolosainere egontzea, baina edakit agaulari bezala zentzuk diaguain zuge helburuk. Nire helburuk? Bueno, oaintxe bertan, ACT ligaz disfrutatzea. Nik uste gaina aurten kontentu behar deula, ze trainerua azkar dabil. Lehen urteko numerokin konparatuta ematen ez ondo gabiltza. Eta, bueno, egia da, ACT dela, eta danak ekipo guztik selekziok diala, eta gu hortxe gaudela, hiloko ginen, baina, bueno, denbora jarriko egu bakoitza bere lekun, eta hori, helburua disfrutatzea.
Bai. Salvazioa lortzea, eta disfrutatzea alden modu. Eta ondo pasatzea. Oida. Nik jabesten nahi naiz, agamulariekin zatozen egin eta komentatzen dizute liga azate, eta ligatik ligaga aldaketa horiek nabarituko da, ez? Bai, nabaritzen da. Azkenen, ja ACT mailan, Espaini, Kantauri isurialde osoko ekipoik hobenak kontatzeia. Orduan, ARCD aitortu errakat maila altua dola, aurten bai, lehenko urten egon zan, aurten bai. Oso polita jungo gaina RC. Nik uste kandidato bat baino gehiago badagola. San Juan, Arkote, Lapurdire bai, eta baten bat aztuko seguro. Eta... Zumaia. Bai, Zumaia, Zarauzde ondo egiliko da, nik uste. Eta hori, polita jungoala seguro, baina bai dago koska txiki bat. AZT-tik ARCA, batezen nabaritzedunak igo berrikeanak. Bai. Azkenen estropada gehiago dira, asteburu bi estropada dira, horta adaptatu inbertzea. Bai, nik behintzat bere garaien nabaritu dira. Gero gauean oso nolo egin behar da, ze uengo egunenek estropadako behar dituzu. Bai, hoi da. Deskansoa importante da, bai. Baina, agauna dena ez da izango ez, bestela ze asperabia. Lagauldaga Zumaiaga junta bizitzea, baina ingenieriza ikasi zenunez. Bai, ingenieritza mekanikoa, Mondragon Unibertsitaten, eta hoi da. Zergatik. Nik ingenieritza aukeratu nun, DBH lauen, DBH lau o DBH iru, ez DBH iru ningen nun proiektu bat teknologiako klasen, orduan hautagai bezala genekan tekno eta zeben fisika, tekno, olako asignaturak eta nik teknoa aukeratu nun. Eta suerte auki genuen ze ikasle gutxi juntatu ginen klasen, 12 bat ginen, eta orduan talde txikitan banatu zigun irakaslek, Javi Leongo da irakaslea, gaina irakasle oso ona, egoendik guatzen naiz behataz, eta behakin ingenuen, beak proposatu zuen proiektu bat, ume txikik, LH-ko umentzako inkubadora bat ingen. Baiek aizian ikasten arrautzan prozesuk eta nola sortzen den txitoa eta eta guk behaiei erakusteko nola inkubatzen dian arrautzak eta ingen inkubadora bat. Eta, sensore guztikin, bere arrautzak muitu inberdu nuen izen behin, da giratzeko bandeja bat jarri genion, ventilazioa, humedaden kontrola, hori guztia. Eta, hori ingenun, da txapelketa batea baino gehi orkestu ginen. Don Boskoko txapelketa, eta hola jun ginen, eta proiektu oso polita izan zen. Gero batez ikusita, gero funtzionatu intzola, txito jaio ziala. Eta oso polita, eta orduan, aukeratu behar izan nunen batxierren zein, esan nun, nik holako zuzena edin. Ze holako gauza gustatzen dezki, eta holako zuzena edin. Arraunetik bakit ezin dela bizi, ze pixka txarren, ez? Baina, sin más. Eta orduan, zehozein beharkot, eta nik holako zeuze, inaet, eta santziaten hola dakazu, ingenieria mekanika, ingenieria elektronika, eta ez dakize.
eta junginan azkenen kuadriako hiru juntatu ginen zean juteko, Goierria juteko, eta ingeniaritza mekanikoa. Ekete jutazioan esan adez, ez ziren hortik logratzen. Ez. Eketik Oida. jutazioan. Bai, kotxen jute ginen. Hasieran trenez, eta gero kotxen. Esan adezake laugaren beratzeko teknoko klaseari Bai. ikasi dezula Oida. ingeniaritza karrera. Bestela gauza zeharo desberdin bat ingo nuen igual. Ez dakit, baina... Ez dakit. Baina... Nola nahi pixkatenetik gustatzen zaitu, komentatzen deon ginen. Bai. Psikologia, igual. Bai, bueno, egun bat, segun aizeak nundik jotzeiten, esaten jo. Igual hau ondo gozan, igual beste haure ondo gozan, da hola ditzaitzan. Baina, bueno. Bukatu zen ditu ikasketak, okurrez baina, Bai. praktikak nun egintzen ditu. Nitu JRG-en, Irunen daun enpresa bat. Bertan hartu ziaten gero, eta inditut 3 urte, eta guain aldatu naiz gasorrea, zizurkien daun enpresa batean. Lana egiten, ja. Bai, hori da. Nireteko duzu, ikasketak eta laguna nola demonte kompaginatzea. Zaila eta sufrituta, baina bueno, atea genuen karrera, egia da buelta asko eman da, baina bueno, atea genuen. Eta guai, zizukriak eta zulan, Sanpedeon entrenatu, eta zumaian bizi. Oida, bai. Suerte dakat, zizurki larrolotik gertu daula, orduan beti gurasokor dazkat, bazkari egiteko eta laguntzeko. Bale! Eta bai, bi asten bitan hola juten nahi zarea, bazkaltzea. Eta bestela kotxen muitzen naiz, ni kotxen asko muitzen naiz, beti muitu izan naiz kotxen, eta hori, gora eta bera. Kotxea eukitzea derrigo bezkoa. Larraul bezalako herri baten, egia autobus zerbitzu bat badagoela, baina ja astentzeanen muitzen azkenen Tolosara juteko badakazu, orduan leheno ni autobusen asko biltzen izan, eta trenen bai, baina ja San Pedro jun, o Zarautze jun behar nunen, o lo que sea, ja kotxea behar nun, eta hori. Hortik, zaletasunak edukiko dituzu, egunean getitzen zaizun denbora lagu horretan, ez? Bai, askat. Nola nausina baratza. Baratza? Bai. Oain Zumaian ez dakat, ze azkenen oain herrin bezika, osea, eta ez dakat terrenoik, baina Larrolen bizitzanen nekala terreno txiki bat, baseretarrakin hitz egiten nun, baseretar batekin, eta arek ustezian terreno zati bat, erabiltzetzuna, eta hor jartzen ditu nire berdurak. Egia da pixka txarra naizela ere hortan de. Bueno, zehose ateatzen nun, da batzutan gehiegi landatzen nun, da gero oparitzen ibiltzen ditzen. Soberrak eta oparitzen ibiltzen ditzen, ekipoko, da familiari eta hola. Baina, bueno, hori, baratza, gustatzen zait. Esan duzu txarra zara, baina segur dago, agaunean bakina utxa zara. Ez dakit. Hoi bestek esan duzatela. Ze musika entzutezu, langoa izketan nahi dugu. Ni musika denetikan. Bai. Egia da bateze rocka entzutetela, esango nuke. Bai euskal rocka, bai internazionala, igual dit.
eta garai guztitakoa. Eta gero ere bai, musika zelta, irlandesa eta horrekoak gustatzen zaizkit. Bai, hori da. Eta nundik dator kritiago musika entzuteko gogo hori, ze nahiko urrun gelditzen zaigu, ez? Bai, egia da familin badaukagula irlandes bat. Bai, Nire izeba irlandesa da. Eta txikitan amak larun batetan daola jartzen zigun musika esnatzeko. Eta jartzen zigun, denetikan jartzen zigune bai, baina horietako bat irlandesa ere bat zen, horrik ere bai, eta horako historik. Eta, ez dakit, gustatzen zait, ze alaia da, musika alaia da, eta nahi gustatzen zait bai. Nire gitara benito ere gustatzen. Okezuz, ostatu. Bai, gustatzen zait, bai. Aspaldi ez dela entzuten, baina leheno eukin nun, hori, esatetena, aizeak mundik agotzeiten arabera, batu beste entzutet, eta gira aspaldi entzun gabenekala, baina bai, gustatzen zait, bai. Kontzertuta jutezea edo? Askotan ez juten. Gustatzen zaizkit, baina askotan ez juten. Ze azkenen, hori, esan detena, badago jendea arraulari badaude jute dianak eta hori, eta ez da zer pasatzen. Baina nahi gustatzen zait entrenamendua ondo deskansauta jutea, eta bastante buru gogorra naiz, eta bastante metodikoa naiz horrekin. Eta ordu nola asko behan dutzen dan, askotan, segun ze kontzertuta jutetzen, hori, enaiz juten. Eta lasai egotea. Da, gustatzen zait, etxende lasai egotea, eta gustatzen zait. Irakitela irakurtzea pila bat gustatzen. Pila bat gustatzen zait. Baina hori, segun hasten nahi liburu bat irakurtzen, gero igual dutzitet, gero hortikan igual bi ohiru eta bero segitzet, hola, biltzen naiz. Jakin nahiko nuke martez, ez daki guai, San Pedroa iniziezea, Zumaian zaude bizitze, zezukiren interesu lan, gabega badakazu inda, edaki hori dena eta gauza gehiago kontu neukita, hemenik bost, ama bost, urteta nola ikustezu zure burua, zer egitea gustatuko litzazuke agian egin gabe dakazuna edo. Nik uste guaintxo bertan arraunen segi. Arraunen segi, aldeten guztia. Giore bai etorkizun baten igual familiekin, ikusten naiz, baina etorkizun luze baten, handik agaztean ez. Eta baita ere gustatuko litzaiake etxe propio aukitzea, baina alkilerren gaude, baina gustatuko litzaiake terrenoa dakan etxe bat aukitzea, hori garatza aukitzeko, giore animalin bate aukitzea gustatuko litzaiake, eta ez dakit, hauntzako belarra jateko, eta holako historik, pizkaz hori, holako historik gustatzen zaizkit, eta txakurren bate bai, nire neska gustatzen zaizkio, txakurrak, eta hola terrenon, hobeto. Baina, bukatzeko nire nuke jendea eta zua gultu nahi, jakin gabe zentzurian zure kezkak. Zer kentzen dizu loa gauetan? Nei loa asko arrauna. Ni monotemotikoa naiz. Nei asko arraunak, azkenen entrenamendu txar bat ateatzean o lo que sea, beti joten naiz etxea bueltak ematen buruai, eta arraunak asko. Baina, gero ere gauza gehiago badaude bizitzan,
adibidez, zer gauza, familiko bat gaixo jartzen baldin bada, o lo que sea, seitu jartzen naiz nervioso, eta nahiz eta ezer ez izan, baina nervioso jartzen naiz, eta hori, inguruko ondo behar da, beti. Aizko gentzen loako unibertsitateko lan entregak eta guztua iten zute, baina oso entolatu behar. Nire eukin ungerai bat lanak akumulatzen zidaizkiela, eta gau pasa batu beste indet. Lanak egiten. Denok egin ditugu. Martin, zer esan dukez, mila. Zuri. Ezaki nola esketu, mila eskeretutzea gatu. Zuri, hemen jasotzeatik, Bidaliko diego, agur, guga ikusi da. Aio!